Kaixo egunon. Azken hilabeteotan euskara ikasten ari zara. Nahikoa duzu nork eta nori norken arteko desberdintasunak ikastearekin. Astiro, euskaraz zure lehen esaldiak osatzea lortu duzu. Eta bapatean, zera esan dizute. Euskarak, hainbat euskalki dituela. Eta zu ikasten ari zarena, euskara batua dela. Hau da, euskara estandarra. Lasai egon. Ikasten ari zaren euskararekin, edo zein euskaldunekin komunikatzeko gai izango zara eta. Baina gaurkoan, euskalkitako baten 10 ezaugarririk garrantzitsuenak ikasiko dituzu. Eta zein da euskalki hori? Euskalkirik exotikoena, askoren ahotan. Zubereraren baimenarekin noski. Bai, bizkaieraren edo mendebaldeko euskararen inguruan ari gara hitz egiten. Edo berba egiten esan beharko genuke. Hemen dituzu mendebaldeko euskararen 10 ezaugarririk nagusinak. Praktika itzazu eta zure eskura izango duzu Gatibu taldeko Alex Sarduiren antzera hitz egitea. 10. Gaz soziatiboa. Euskara batuan, ekin soziatiboa erabiltzen da. Adibidez, conmigo esateko, nirekin. Con Mikel esateko, Mikelekin. Eta contigo esateko, zurekin. Bizkaieraz, nigaz, Mikelegaz, eta zugaz esango genuke. 9. Dot. Dut esan beharrean hasi dot erabiltzen. Ikusi dut? Bizkaieraz, ikusi dot. Jan dut? Jan dot. Erreza, ezta? Sartu dot bat zure bizitzan. Ta berdina beste hainbat kasutan ere. Duzuren ordez? Dozu. Edo duguren ordez? Dogu. Erraza, ezta? Ulertu dozu? 8. Nori nork saileko adizkietan eutsi errotik hartutako formak. Zer? Lasai. Adibide batzuk ikusiko ditugu eta. Diot esan beharrean? Deutzat. Dizut esan beharrean? Deutzut. Diozu esan beharrean? Deutzazu. Bai, hasi zara esotismoa nabaritzen, ezta? 7. Hitz erabili beharrean, hasi berba erabiltzen. Adibidez, hitz egiten ari gara, esan beharrean, berba egiten ari gara, esango genuke bizkaieraz. Eta berba egiten erabili beharrean, berbetan erabiltzen baduzu, mundiala. 6. Asteko egunak. Euskara batuan, hauek dira asteko egunak. Astelehen, astearte, asteazken, ostegun, ostiral, larunbat eta igande. Eta mendebaldeko euskara, astelehen, martitzen, eguazten, eguen, bariku, zapatu eta domeka. Ederra, Ukan edo eduki aditza. Nik ura daukat. Hori da, euskara batuan, ezta? Bizkaieraz, nik ura dekot esango genuke. Kasu berdina, zuk, ark, guk, zuek eta haiekekin. Adibidez, zuk ura daukazu esan beharrean, zuk ura dekozu. Ark ura dauka esan beharrean, ark ura deko. Egunerokoan parra erabiltzen dira. Beraz, interesa baduzu, ikasi beharreko taula da hori. 4. Nori. Niri ura zait esan beharrean, jat esango genuke. Zuri ura zaizu esan beharrean, jatzu esango genuke. Ari ura zaio esan beharrean, jako esango genuke. Adibide bat ikusiko dugu. Gogorra egin zait esan beharrean, gogorra egin jat. 3. Hitz askotan, irekin hasi beharrean, hitzak urekin hasten dira. Adibidez, iri esan beharrean, uri esango dugu. Irin esan beharrean, urun esango dugu. Ile esan beharrean, ule. Irten esan beharrean, urten esango dugu. Eta igeri egin esan beharrean, ugerregin esango dugu. 2. Bizkaieraz, nahi erabili beharrean, gura edo gure erabiltzen da. Adibidez, hori nahi dut esan beharrean, bizkaieraz, hori gure dot esango genuke. Aldaketa simple batekin, bizkaieraren ezaugarri bat bereganatu duzu bai.
Eta bat, barik. Egunerokoan milaka bizkaitarrek erabiltzen duten hitza da. Euretariko askok esanahia jakin gabe. Barikek euskara batuan gabe esan nahi du. Adibidez, zuek barik ez dago zer eginik. Que en castellano sería sin vosotros no hay nada que hacer. Eta nola ez, bonus traka geratzen zaigu. Erregetan erregena mendebaldeko euskaran. Isa de isa epentesia i bokalaz hasitako iatoetan. Zer? Ei, lasai oraingoan ere. Bai, orain ere adibide batzuk ikusiko ditugu, eta gainera adibide horiek zuetariko batzuk ezagutuko dituzue. Bizkairaz, harria esan beharrean, harrize edo harrizia esango dugu. Txerria esan beharrean, txarrize edo txarrizia. Eta guztia esan beharrean, guztize edo guztixa. Beste barik, hori izan da dena gaurkoz. Bideoa gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur!